Gabon, Alejandro. Zure etxean sartzera goaz. Gurean sartzen zinen bezala. Isilik, abisatu gabe. Azke. Azken negu luzean, kerik ez da irten tximinitik. Isilik, abisatu gabe. Triste. Bezperan, amets bat egin zenuela. Badakit zer margotu etxeratzean. Isilik, abisatu gabe. Koloretsu. Koloretsuak zure azken lanak. Zintzilik ordenatuta utzi dituzunak. Isilik, abisatu gabe. Txukun. Askotan esaten zenuen, azken atza margotzen nahi zenuela. Isilik, abisatu gabe. Zoriontsu. Zoriontsu, bizitza nahi zenuen bezala margotu duzulako. Isilik, abisatu gabe. Dotore. Eta dotorea zure solasa. Zure hitz neurtu eta zuzenak. Zure entzuteko gaitasuna. Plazer bat momentu haiek konpartitu izana. Zure baimenarekin, orain, hemen, zuk utzitakoaz gozatzera goaz. Isilik, elkarrekin, kontent. Zu berriz, jarraitu margotzen. Amari, aitari, aginari, isilik, abisatu gabe, betirako. Ongi etorriak Alejandro Tapia Aiestaran, edo Iruntxo Berriko Alejandro, edo Tapia margolariaren omenaldi honetara. Mila esker, Oreka TI-xako musikariok, zuen hotsezko sarrera ederrorengatik, eta mila esker Joaquin Paola, Alejandro dela eta irudiz eta hitzez osatutako zure agurragatik. Jakin behar duzue, azken 25 urteotan, Joaquin Paola eta Juli berezi hartua izan direla Tapiaren lehen auzoak. Hori baino gehiago, lagun minak. Etxean elkarrekin pasatako 100 orduetan hainbeste konplizitate jositakoak. Alejandro Tapia artista eta gizonaren omenaldi txiki honetara, Usurbilgo udalak, Alejandro Tapiaren familia eta inguruak, eta Noa kultura elkarteak gonbidatu gaituzte. Lehenbizi ikusiko dugu beste bideo labur bat, 2009an Aginako Eliza Zaharrean antolatutako erakusketarako preparatua. Labur biltzen duena, Alejandro Tapia xume bezain handiaren ibilbidea. Ondoren, Orioko Angel Andu lertxundik eta Usurbilen sortutako Antxon Olariagak, ezagunak biak, idazlea bata, artista plastikoa bestea, azalduko digute nor eta zer izan zen artearen munduan Tapia. Gero, Amaia Zubiriak, Alejandrok bereziki estimatzen zuen kantariak, bere seme Edorta Amuruarekin zenbait abesti kantatuko dizkigu. Amaieran, Noa kultura elkartearen ordezkariak eta Usurbilko alkateak hartuko dute hitza. Baina, esan da bezala, orain dator, Mikel Beraetxek, orain dela urte gutxi, artistari eskainitako erreportajea. Piztu bideoa. Hogeigarren mendean Euskal Herrian eginiko pinturari buruz hitz egiterakoan, bada ezin ahaztu daitekeen margolari gipuzkoar bat. Zeinaren emozioz betetako margoei poesia kutsua darien. Zeinaren paisaiak ametsezko magiaz dauden jantzirik. Eta zeinaren natura irudiek arbasoen egunetaraino garamatzaten. Sastrakak, ostotzak, adakerak, basoak, ibaiak,
errekak, behelainoak edo lambroak, aztiaren ikuspegi jakintsua zislaturik agerrarazten dizkigu mihise gainean. Bere berde klorofiladunak, urdin zerutiarrak, horizta beroak, larrosa soilak, zurizka harreak, dena kumil eta zaratarik gabeak, betiereko amalurraren erraiak azaleratuz, txaman handiaren lanabez bailiran. Alejandro Tapia. I can't hold the sun. Normalki atezitzean, nik uste berezko gauzua dela. Orduan, 12 urtekin errelatu ziren kasa bat akuarela. Eta akuarelak zenitzen ateatzen kanpoa, negizan. Ni autodidakta tola naiz, nehonek ikasi teknika, nehonek inditut koloria nasketak, nehonek inditut dena. Naiz oso gauzak argi ezauki, pinturak naukan horta dedikatzekoa, baina gara jartan etxian lana ustia eta hori oso gorra itezan ez da. Zertamena bida izan bat izatezan Donostin. Hala, bialdurun bat eta aurrengo zarete eman ziren. Ni aitzegin horrekin lan utzi dut da, dedikatu nintzen pintura, zeharo. Natura beti interesatu zait eta naiz bertatzen, hemen ikusko zenduen hemengo erakusketan bertatik atatako gauzak ibale sastraka bat eta metro batian. Eta gero kolore aldetik kolore ere hasieratik ilunak zen izan. Iluna eta ez dakiz zergatik eta urtiak nintu nola ilun txamarra. Eta gero argitzen, naiz pixkana argitzen da, azkenengo zeotan argitea badia eta lehenkoan esatezen bate gazteoan bate dagoela. Eskultura, pinturakin berdina zenitzen, pinturakin batea. Baina nola pinturak kaparatu minio nola, orduan eskultura gehatu zen pixka bigarrengo mailan. Tarteka egiten nuen, baina oso gutxi eta haindala 20 urte hasi nintzen, asko inditut eta saldure asko inditut eta hola. Hasieran biripin materiala eusteko eta aliantzak eusteko eta nahiko ez du eta aprobetsatzen dituen txapaokumiak eta aluna, garai bat izan un pastola asko inuna eta oain egiten dut eta gero tempera ugatxe esaten egiten paperian asko eta hola. Atian nahi dana gustatzen zait. Eta dedikatuko nintzen beste arteetan, beste motetan. Bidez musika, belarri hona dut, gustatzen zait, aktore izatire, eta irakorri ere zalien naiz, irakortzeko. Berrin, udazkenean, danetan, gabe ez goizian, askotan lanbrotuta eten da, oso politia. I can't hold the
the sun. I can hold the sun. Alejandro Tapia. Alejandroren bizilagunak izan garenok, ondo dakigu, ez dagola aginako izan beharrik Tapiaren artea baloratu eta haren pintzelarekin emozionatzeko. Baina, gainera, aginarrok sentitzen dugu, gu gaudela Alejandrok hainbeste aldiz eta hainbeste modu ezberdinetan margotu zituen paisaia horietako parte. Herribera eta muino horiek, artosailak, sagaztiak, plantanuak, zeru horiek, txokoalde iluneko argiak, horia herrilua, Alejandroren arbasoen eta gure arbasoek landu eta kolorestatutako paisaiak dira. Duela 40 urte, 1977 urrun hartan, defenditu genituen paisaje horiek espekulatzaileen kontra. Eta gaur ere erraustegi usteletik defenditu behar ditugu. Aginar gehienek seguru aski ez zuten ondo ulertuko baserriko gazte bat lanak utzi eta pintatzen hastea. 1958 hartan Parisera joatea, eta gainera pintatzen hasita guk ez entenditzeko modu batean pintatzea. Eta hala ere, Alejandro gurekin ari zen konprometitzen, gure paisajeekin. Eta ez hitzez, ez letra lodizko esaldi eta manifestuekin, pintzelarekin eta kolorekin konprometitu zen Alejandro. Eta horregatik gaude gu eskertuta. Bihotzez eskertuta gauden bezala, 1976an hasi eta bera hil arte, San Prasku jaietako ia kartel guztietako irudiak oparitu zizkigulako. Baina aldi berean, xumetasun hortatik, Alejandro Tapia norbait bazen esan dugunez artearen munduan. Hortaz hitz egingo digute orain, Andu Lertxundik, idazleak, eta Antxon Olariaga, marrazkilariak. Ondoren, Amaia Zubiriak eta Edorta Amuruak kantatzeko. Aurrera biok. Asmatuko aldeu. Arratsaldeon, lehenik eta behin, bion partetik, mila esker, honea deitzagatik, Alejandroren pinturaz hitz egiteko, eta Alejandrori buruz hitz egiteko, guretzako plazer bada, ezagutzeko aukera izan genuen, bere estudioan ordu batzuk egiteko ere bai, bere lan egiteko moduaz eta hitz egiteko, bere kezkak ezagutzeko, eta batez ere gizon bat pintorea zena, pintore hona zena, baina gizon bat ezagutzeko aukera aparte izan genuen, eta bueno, pixkat hartaz ere hitz egiteko. Nik ezagutu nuen bera 1974ean edo horrelakon bat, Tolosan egin zen lehendabiziko euskal kulturaren 15 aldian. Eta han erakusketa bat jarri zuten euskal pinturarena, eta bere kuadro batzuk eta ere bazien tartean, eta han ezagutu nuen. Baina gero pasatuko ziren 10 bat urte bera ezagutu gabe. Edo berarekin egon gabe. Eta halako baten ezakiz zirkunstantziengatik, oker espanago, katalago baterako testu bat eskatu zidalako edo, aukera izan nuen bere estudiora joan, eta han bere lan egiteko modua eta bera ezagutzeko plazerra. Eta gero hortutik desentetan egoten ginen. Eta lehendabiziko gauzan bere estudiora sartu nintzenean, lehendabiziko gauza atentzi eman zidana izan zen estudioa muino batean zeukan, eta muino hori zegoen inguratuta
ibaiaren bihurgunean. Eta berak handik ikusten zuen pasaiak, antza handia zuen nik txikitan ikusten nuen pasaiarekin Orion. Baita ere, muino baten gainean bizi ginen, eta ibaia genuen alde batea, eta egia da, berak ez zeukan kontu bat bageneukala beste aldean, eta zen itsasoa. Baina muino hartatik guk nagusiki ikusten genuena zen ibaia eta ez itsasoa. Eta nire umetako paisaia hartan eta Alejandroren paisaia hartan bazauden elementu komun dezente. Ibaia, baratzak, arta soroak, materia naturalen materia mugikorra bainan lurrean sustraitua daudenak, eta ua, berak ikusten zuen ura, ikusten nuen nik txikitan ere. Noski, jolasean ibiltze ginenean, etxe ondoan geuk ere bagenuen artazorotxo bat, eta han eskutatzen ginen, eskutaketan ezeratzeko, jolasteko, eta bertan, erdi eskutatu, erdi etzan da jarri, nork gu ikusiko, edezu ikusiko, eskutatzen ginen. Eta berezia zen, barren-barrendik artazorari begiratzea, ez kanpotik barrendi baizik. Eta oso kuriosoa da, nola Alejandroren kuadroetan, Alejandroren vegetazio landaredi horretan, beti ikuslea ikusten ari da lehendabiziko planoan ikusten deguna, baina baita ere galdezkai hasten da zer dagoen atzean, zer izkutatzen den atzean. Badute birtute handi hori, galdera hori formulatzekoa, zer dago pintatu dudan honen atzean. Galdera baten erantzun baten bila balebil bezala. Batetik natura, bestetik ibaia. Txikitan, Orion, maixuak, behin esan zigun, nik 8 bat urte izango nituen, ibaiak bi parte zituela, erderaz ari zitzaigun noski, eta bi parte zituela. Goitik zetorren ura, hori herria zala, nire arreta guzti, herria zala. Eta handikan aurreko itxasora zijoana, goitik zetorrena herrio zala, eta handikan bera zijoana herria zala, itxasoratzen zena. Guk euskeraz bati deitzen genion herriua, eta besteari deitzen genion barra, itxasoko barra. Baina herria eta herrioa horren berizkite egin zuenean, eta betidanik galdetu izan dio nire buruari, non dagoen biak bere izten dituen marra. Non dagoen misteri hori, non dagoen nolabait bi elementu desberdin, behintzat izkeraren aldetik, bi elementu desberdin biltzen dituen kontu hori. Eta, claro, ibaiak badu gainera beste misterioa handiago bat. Eta da, ibaiak beti itsasoan ematen duela. Baina, guk eskolatik ikusten genuen aldian behin, batez ere itsaso gora zenean, nola itsasotik olatuak sartu egiten ziren Orioko barrati barrena eta aginaldea hartzen zuten. Beraz, itsasoaren muga eta ere mua ere, etzeoen hain garbi. Eta noiz zen itsaso, noiz zen ibai. Artea, azkenean, eta oroak, horixe baita, muga ilunen bizikizun bat adirazi nahian. Muga ilunen halako sekretu horiek ezagutu nahia. Xabieletek esaten zuen zera hura ez, iturri garbien, erreka ilunen, iturri garbiak bilatu nahia da artea. Eta, bueno, bere alegina hori izan zen. Sarrera pixkat labur honen ondoren, tarti emango jota antxoni, eta segituko du izketan gora bera. Sei. Arratsalde on denoi.
iluntasuna. Gaua zan da, bueno, ilun, klaro. Eta parkin barruan ilunago oraindik. Eta ateatzean joan ni. Eta horrian kotxe bat geldik, beso bat ikusten nuen botoia saka eta saka. Eta ez zuen horre egiten. Eta berriz ere luzatzen da. Bueno, bilokan geldik. Ba, esango ziepa, ze pasatzean. Jaitsi kotxetik eta. Kaixo ze, Alejandro, aiba. Aiba, iolaria gaiz, ez da. Ze euskerila, ez? Bueno, hemen propio izorratuzun makina hemen alda. Ze mila esker izorratzeatik makina hua. Ze tontamentian, klaro, teknikaria etorri arte, 20 minutu luze pasazi, Eta bezala, insufribilea zana bihurtu zen, abia puntu bezala. Eta nik, iluntasun hortatik, pixkat bere lana edo bere pintura ikusteakoan, nik deituko nioke binomio edo bikoteo ez dakit nola esan ez. Batzutan kontrajarri diren bi konzeptu bat eitxeitula beak. Nik besua eta eskua ikusi nun, eta geho gizon osuakin izaiteko aukera izan nun. Txikitik haundira pasan izan. Eta beak ere, askotan egiten duna da, eman dezagun, sasi bat hartzeula gai. Eta horrekin, bere pintzelekin, bere testurekin eta bar, derrepentian mundua zabaltzen du, inkluso ikusiko duzu gauza abstrakto modun egiten dula, ez dula pintatzen bakarrik nik ikusten dudana, baizik, eta beak gehiago ikusten du. Eta haunditzen juten da asuntua. Eta abia puntua txikila da, baina beak universalizatu egiten du. Neri fisika ikasketak eta egiten ditunean, magia bat iruditzen zitzaidan. Fisika mundu txikikoa, atomoak eta gauza txikik eta mikroskopioakin eta ibiltzen ginean eta simulazioak eta egiten da. Txiki, eta geho konparatuz astrofisika, mundu unibersoakin eta ikasten genitu nian legeak, bat zetozela bilak. Txikian haundila zehola, beste eskala batean, baino berbera zala. Eta nire ustez Alejandron pinturak ere, badula hortatik zerbait. Klaro, ni ibaiaren ertzean, gehiago disfrutatu ditut eta ikusi ditut, ertzetik barrukaldekoak, lehorrekoak. Eta ez dakit nola esan, inkluso bere teknika eta pixka reflexio bat eginez, beak esan zian, bai ni hasi ninen zaharberritze restaurazioa egiteko lanetan eta hor parte zarrian ez dakit nun eta Donostin eta han lehen egiten dinik. Eta gaina, ire atxa ezautu nuen nik, bere kuadrilakin juten ninen poteatzea. Utsi nindun jota. Noa, bai eske angelek, eta ibiltzen ninen, eta bestiak inda bestiak. Eta nun eta nik ikusten deten bere pinturan, zaharberritze lan hori restaurazioa da geruzaka kapaka egitea lana. Bata bestien gainetik, garbitzen, bestia jarri. Eta bere pinturan, nik behintzat bere lanetan etxian dauden lan horietan sasi bat, ikustezu jartzen ditula kapa bat eta bestia, eta pixkanaka planoa izango dan gauza batetik, kriston sakontasuna, barruak azua zela, eta orduan, egiten dula, ez dakit nola esan, gauza lau batetik, gauza sakona, binomio hori. Eta hori lehorrean, nik etzekit ikigerian, angula bila ibiltzea izanean, ze ikusiko eken. Angula bila ez ni ibili, baina bai lanpernetan eta horrelakoetan. Eta oso kuriosoa da, nola Orion eta gero Galdezka joan naiz, Ondarrun eta Getarin eta hainbat tokitan. Baina itxasertzeko arrantza edo, olarrotan, lanpernetan eta bar, ibiltzen da basarrita jendea. Ibili izan du da,
eta ibiltzen da oraindik anguletan, noski, basarreta jendea ibiltzen da. Arrantzaldek ez dute egiten horrelako lanik. Ongo da, noski, bateon bat ibiltzen dana negu partean edo olarrutan edo, baina normalean arrantzale jendeak mesprezatu egiten ditu lan horiek. Horiek dira lehorreko kontuak naiz eta itsasoak sortutako bizia diren. Lehen aitatzen nuen ibaia eta barra, aitatzen nuen ibaia, eta badago elementu bat oso importantea artean ere, eta da, zer desberdina den uraren espresatzeko modua, edo uraren beraren forma, zer desberdina den, itsasoan eta ibaian. Gaur, adibidez, ezin ederragoa zen, aspaldian pasagabe nengoen gainera parak hauetatik autoz, eta Seirak aldean ezin ederragoa zen ibaia ur goran, eta ja agatsa heltzen ari zela argitasunak eragiten zituen forma ja iluntzen hasiak eta bar ibaiaren gainean apartak ziren. Baina ibai horrek badu muga bat. Eta ibai horren mugan dago natura, dago landaredia. Eta landaredi horrek sugeritzen ditu bestaldean dauden kontu guztiak. Bestaldean dagoen errealitate bat, baina ikusten ez duguna. Eta Alejandrok bere kuadroetan horixe egiten digu. Bere kuadro, askotan da askotan behintzat, horixe egiten digu. Geuk ikusten deguna ematen digu, baina modu batean, non galdetzen hasten gera zer dagoen ikusten dugunaren horren atzean, zer realitate eta erakin zoragarri batekin. Artista bati sortzaion ondorio zoragarri batekin. Eta da, gu geuk ere, ikusle moduan, gu geu ere artista bihurtzen gerala. Ze egiten hasten gera, berak egiten duen galdera bera. Eta zer dago atzean? Zer gehiago da atzean? Hor Godard zinegileak esaten zuen esaldi bat niri asko gustatzen zaidan errepikatzea. Eta da artea ez da hain zuzen ere importantea nondik hartu dudan, non inspiratu nahi zen, zer ikusi dudan edo zer ikasi dudan horregatik. Artea da importantea horrek nora eramaten nauen baino. Eta Alejandrok ere, bere kuadroekin inora eramango ez bagintu, baina eraman egiten gaitu. Bada kuadro bat, denok ezagutzen dezuena, Munchen oihua, arpegi desfiguratu horrekin eta oihua, eta ikaragarria da konsiderazio hau. Nere ustez, artearen historian dagoen obrarik isilena da. Tituluak esaten du oihua dela. Baina oihua inok ez dugu entzuten. Eta gutariko bakoitzak bere esperientzian arabera, sufrimentuaren, minaren edo dana dalakoaren, hotsa jartzen dio oihu horri. Kuadro hori, erabat individualizatzen dugu gure esperientzia eta gure esentziaren arabera. Eta niretzat hori da arteak eskaini dezaken gauzarik ederrena. Eta da, gure esperientzia bertan ikusten alegintzea eta geuk ura obra hori geure bizitzan integratzea. Bueno, honek esan du nahi pixkata apunte bat besterik ez. Bea hitzaldi bat ematen nahi izan eta jende guztia beak ikustezun aho zabalik. Oso pozik zeon, jendia da utzirik aho zabalik. Nik esan nion arte, arrausika zitxot.
atzian ikustea. Bueno, ia komentario amable bat izan da, besteik ez. Atzian ikustea lat ez ikusi eta nik etxean ditudan bire artelan badaude bi, bata sasi, ez da egin nola esan. Eta ire ibaian markoak egiten dik ibaiaren ertzarena edo ez dakit. Hor gertatzeitu gauzak. Hor iotzek marea, hor geistendek eta adana. Eta hor urdin puska bat ikustea eta sartzezea barrun, eta esatu, aiba, zeru puskadekoi. Hoi, zuk egiten duzu, halako bilaketa bat barrun. Eta bestian da, txokoaldeko lainua, dana gris urdinez juriskaz, dana betia. Eta, claro, Lanboroak izkutazten dituen txoko hiek. Maite ditut, maite. Eta ikuste dituzu hor, atzian. Baina aldi berean, nik beti inpresio izan dut, sasi hoien atzetik, baten badagola atzian nahi beira. Txeletan. Edo laino hoien atzetik. Eta igual ispiloren egiteu. Zelenda bizi jatorrian izan zen Alejandron begira da, eta hola itzulizun. Eta nik hoi begiratzean, etortze zait beste begirada bat, zein arraioa izi. Baina ez dut ikusten. Eta interakzio bat sortzen da. Eta orduan da, leheno esan deten binomi hori o bikote hori. Beak egindakoa, beak egindako lana, eta oaindik bizirik dagoela ze. Artasoro batian ikusten baldin baitugu, beak pintatzen ditun makil puska horiska horiek, bata bestien atzetik errenkan, abstrakzio askokin, beste batzuk oso konkreto. Emateu, dana hilda dola. Baina ez. Bizirik dago, eman ditulako. Eta oaindik ere kolorian da abstrakzioen bidez, artelan bizi bat lortzen du egitea hor. Eta hoi lehorrian. Eta nik harrituta gehatu nion, nahi esan zianean, oain kezkatuta niok este, itxasua dek nahi gaia. Itxasua? Harrituta gehatu nintzen. Ze, gauza zailagoik ez zaite zer. Bestia gauza geldi zeude gutxienez, imuitzeiz, igual. Segun zen batean deken ere, eta baino, bueno, esan nahi dut. Baina itxasua olatu hiek, ez dakit, apasionante iruditu zitzaidan bere desafioa horrekin sartu izana. Hori, eta gero koloren paleta, baina hori hiri utziko, hori jai buruzik dakik eta, inungoa bueno, sei. Bai, bueno. Ni badet etxean, kuadro handi bat, Alejandrorena, etxeko egon gelan daukagu, kuadro hori, tokirik, gure etxeko tokirik nobleenean dago, eta tensioa hartzen ari, kuadro gorri bada, arbol batzu dira, udazkenean, edo, eta kombinazio bat gorriarekin da beltzarekin egiten du eta bar, eta beti esaten ari gean, aigeran hori atzian zerbait dago. Eta atzian zerbait dago horri begira hartzen dut, ni hipertensio naiz eta aldian behin hartzen dut tensioa, eta justu goian ikarari lasaitzen nauen kontu bat tensio hartzerakoan, eta da, puntu hori bada, puntu txiki bat dago horia, eta ez dakit zer eragiten didan puntu berez misterioa edo urduri jarri behar nahi duke, baina arretxek lasaitzen hau. Eta hola hartzen dut tensioa. Eta kuadro horrek laguntza handia egiten dit, bai, osasunaren aldetikan ere. Baina baita ere, ez arauzko erakusketan izan zuen, ni gehatu nian jota. Derrepentian hori kuadro handi bat. Eta horia oso zaila da. Oso manejatzen, bai. Eta berak nik gorria erosi nahi nion, eta berak insistitzen zidan hori ura erosteko. Eta ez dakit zergatik ezarek irutze zitzaidan hain kuadro ederraztala, eta berak gelditu behar zuela kuadro horrekin, gero ez dakit zer gertatuko zen kuadro horrekin. Eta aparte zen. Baina
Eta segurazko izango da gainera, berak pintatu duen kuadro handienetako bat. Ba, handia goan. Nik itxean daukadan handia da, baina gua desentez handiagoa zen. Baina bada, elementu bat, nik komentzuta nago sekulan santan edo oso gutxitan egiten zuela, batzutan bai, baina gutxitan egiten zuela bertan pintatu. Joan noa baitea eta bertan pintatu. Azken boladan edo, ibiliza mahastietan eta pintatzen Zarautzaldean da Getari gainean da, ibilita zegoen mahastiak eta pintatzen. Edo bozetoak hartzen eta bar. Baina ez zuen beti horrela lan egiten. Batzuetan artifizioak edo berak asmatutako bideak ere jorratzen zituen. Adibide bat jarriko dizuet. Bazun bere estudioan, sofa bat, baina sofa zahartua, kolore berdezka bat zuen, okerrezpanago, eta baztertuta zegoen bere estudioan, eta erabat denborarekin eta beroarekin eta bat, bakizue, ulezko edo eskaizko sofa bat zen, eta erabat pitzatua. Eta pitzadura horiek egiten zuten sasi bat beten bezalako dibujo bat egiten zuten dena nahasian eta landaredi bat balitz bezalako alako nahasketa bat egiten zuen. Eta orduan, egun batean okurretu zitzaion, hango zati bat moztu, ule edo eskaik zati bat moztu, tinta edo bertan pintura beltze da zeratu, eta orduan, haren gainean jarri papera, edo lientzoa, edo tanalakoa, dugoan, baina jarri gainean, eta modu horretan halako testurak, landareenak bezalako testurak, eta holako grabatok ikusten dituenak, Alejandrorenak ikusten dituenak pentsatuko du, landareekin pentsatuko dira eta ez alderantziz da. Erabat artifizioa dena, erabat gizakiak egindako zerbait dena, eta deterioratu dana, alperri galdu dana, eta hautsi dena, urat eraman naturaren mundura, eta naturaren itxura eman. Eta azkenean zu ikusten ari zera benetako landaredi bat. Gizakiek egindakotik, orain beste buelta egin dugu, eta naturatik gizakiak sortzen baldin baitu gauzak, berak egiten du, hor, gizakiak sortutakotik naturara itzuli. Eta beste, buelta klase bada, eta hori ere egiten zuen. Bai, ni pixkat viaje horietatik bukatzeko esango nukenik, badagola viaje bat pinturan oso zaila dana, da marraztia eta pintatzea. Eta pintore askok lehendabizi marraztu ditutu, eta beste batzuk hasten dira pintatzetik. Zezan garaikoak edo olako gauzak, eta nire ustez geho eta gehiago eta austura izugarrizkoa sortu zen este pinturan, jendia hasi zanean, zuzenian, pintatuz marrazten. Osea, beste bikote bat. Eta beak nire ustez hori egiten dula. Hartu materiala pintura paletan ondo nahastu, aukeratu kolorea, proba batzuk egin eta bata bestien gainean jarriz, eraikitzen da kuadro guztia, pixkanaka, ez uste askorekin, eta nire ustez plazer handinetakoa, nire ustez pintoze bat entzat ere, harridua berarengan sortzea dala, ez usteko 180 bilatua izango da, baina margen hori ez ustearena, nahi iruditzaidak dala marabila bat ez. Eta hola eraikiz kuadroa pixkat marraztuz linea horiek, baina pinturaren bidez, eta bueltatuz eta zirkulo eitziz, beha gaztezanean, zaharberri zelanak egiten zituen restauratuz, ni beti konbentzituta nago. Alejandroren eskuarek ikasizula gaztetan, hola lan egiten, eta geho mandula nahi etzun urrutia eta universalizatuz. Ez zaga bestik esateko oaingoz. Bueno, hori gero ondoren esatuko dugu. 10 minutu pasaldia. Ez egit.
Bueno, guazen badak. Bai, nik uste. Bueno, mila esker. Mila esker. Heldu zaigu azaro eta enago paro. Elizkizunik ez dut nire hilei eskaintzeko. Ateo naizen ezkero, neronek ez ditut nahi. Kantuaz lore hilak eta itxura gero. Maitasun eta ore, ez ziren inoiz garaiz, elkarrekin lanetzen bizipoza bezala. Hiltzen gaituen ezpatak, bedenka ezkaitzala. Siempre bibak loretan, hilerriko harrietan. Krisantemo gardenak umezurtzen malkoetan. Eskatu zuten sarri, ferekaren egarri. Ez ote ziren beti berantegi denetan. Haunitzetako penak, krisantemo gardenak, zertarako gaur denak, maitasuna bezala. Hiltzen gaituen ezpatak, bedenka ezkaitzala. Sarritan nahi izan dut bertze haunitzek bezala. Ilurgi ederretan begiratua zerura. Izmagikoak errana, zuxatuaz gaitzatenak. Bedenkatua zila santua bihurtuaz. Ezote zen ederra, joka beharra horrela, gezurretan ez balitz, gehienetan bezala. Hiltzen gaituen ezpatak, bedenka ezkaitzala. Inor aspertu gabe, alde nahiko dut garaiz. Tere buruaren jabe nere borondateaz. Mediku arrotzoien, baimenarik gabe. Maite nauen jendea, mindu gabe sobera. Kantuz beste mundura, sortu nitzen modura, berriro bestituaz, arranoen itzala. Hiltzen gaituen ezpatak, bedenka ezkaitzala. Hiltzen gaituen ezpatak, bedenka ezkaitzala.
esker. Ibezala ni aurrere karrikako anderea, egunaz triste nahi naiten gauaz berriz kantaria. Zinikoen musa merke poeten hitze derretan, ametxeroen gazkide ustin malgu eskomentz. Ametxeroen kabia, arranguren arresia, maitasunaren labia. Zulan brokeia, ibezala iaurrere karrikako andarea, asun mingotza estarrian maitasuna goguan. Leyenda ederren zama ez burueto zarima, nahi bezala asmatuak goiziltzera behartuak, urdurien atxedena ume galduaren ama, eme galduaren fama. Zulan brokeia, zulan brokeia, zulan brokeia. Ondoan zauzkat gauez, kiratxaleku garri, ez zaitut maite goizez, izen gabeko hori. Iluntasuna ez balitz, berdinezke gaudena, hilko nuke egun argiz, gure ezberdintasuna. Erraiteko deuseta, izkun zabala alferri, gauza berdinen alde, bizituaz bizi erdi. Gauza berdinen aurka, beste erdia beste erdi, ez dugu elgarru lertzen, ez duk neri ez nik zuri. Ikusi orduko sugar, bata besteen meneko, ez didazukatuko, behar horri borrero. Irainez hain berotu, gurinez odolero, maitasunik etzen, azalduko lezkero. Zerbaitek aitzinetik, bultzatuak bezala, lotxak usatuak ziren, azagalaren premura. Da genekien horratik, horrela behar zuela, solamente etzen horla, amestutako ametxik.
Klandestino heldu zaitez, arratsa iluntzean, arratsa iluntzean, arratsa iluntzearekin. Esan gabe doa dakizkitzuena kantatzeko, baina berandu eginez. Hau bederen. Txiki txikitik aitak eta bat, fraide ninduen nombratu, bai eta ere Salamankara, estudiante bialdu, Salamankara, nindoalari, bidean numen pentsatu, estudiante tunante baino, hobe nuela ezkondu. Ostatu xume polit batia, gozez gelditu bainitzen, neska xarman bat ari zitzaidan, manian zerbitzatzen, begiak hartzu, espainalore, enekien aizen mintzatzen, aingeru hori ordu berean ene bihotzian sartu zen. Itzerdi batez maite nubela, erranion bedarrira, baina gaxoa erabetua iesti joan zen kanpora. Ezak nuzu izar ederra, kondenatzen infernura, ez da sekulan ene gogotik istuko zure itxura. Jainko maitiak egin banindu, zeruetako giltzari, azken orduan jakingo nuke, atean hori ireki, lehengo aitari, gero amari, gero anai arreberi, tazken orduan isili, ene maite politari, lehengo aitari, gero amari, gero anai arreberi, tazken orduan isili, ene maite politari.
Maitian uzira nik ez ditut ikusten ez berririk jakik nurat galdu zira nurat galdu zira hala gapiatu da gure deseina ez behin bat birritan enia zinela menia zinela enuzu kambiatu oikua ninuzu bihotzian bentsartua eta zu maitatu eta zu maitatu aita xaloskar batek gaitu kausitu zure ikustetik gehiago mintzatzetik hark nizu pribatu hark nizu pribatu amodioa zoin den zoroa nik guziak badaki nik maiteño bat izakieta bertze batek eramaki jainko maitiak gerta dezala enekin baino nobekin azken bestetan egin nituen izarraren ezagutza
denen artetik ageri ziren, haren begi urdin beltzak irri poli bat egin zerautan piztu zauzten esperantzak. Geroztik ere mintzatu ginen, ella maite ninduen ez, arre birritan baietzerrani, pentsa kontentu nintzen ez, nuen uste arren agintza betea zela gezurrez. Horai bihotza urtua dauka, urean gatza bezala, izarronaren argien ordain, izigarriko itzala ohoitzar batek hartu dauteta, nola naiteke konsola, izarronaren argien ordai, izigarriko itzala ohoitzar batek hartu dauteta, nola naiteke konsola. Mila esker, Gabon! Bueno, garai hartan, gaurko festakin etzaken ez ikusik. Festa xume batzuk, diruik etzean asko eta udalezitik ematen zanare oso eskesa zen. Trikitixa, guatzen naiz, trikitixa bat baino gehiago, baina zakabi nola etortzen askotan. Eta, festa izate zen, urrian, askar iduntzeo eta noiz arte biliko gainean behatzik alde arte hola. Eta geho afaltza etortzen ginen etxea eta geho espaldi behar inite zen. Espaldi horrein hasiko zen amarretan, eta geho behandu arte. Kamiluan, orduan kotxiak geho oso gotxi itazte ziren eta lasaian. Oso festa politeite zen, eta politea. Eta urte batian ekarri zituen jasban bat, jendia galako zea bat. Eta horre ekarri zituen ergoigarkoako zian, 5 uste ziela jasban hori. Eta, nobedadea izan zen aginan, baina euskal kutzugabeko orduko Espainien kantatzen zian kanta modakuak eta hola, eta, karrozakin atezin urte hartan, emakumea jantziz eta bestia begizon bezala eta oso hola, baina izan zuen bere zehoi ez, toki hori, lehendikan etzakan hori. Eta gainon zian, geho izate zian, deportaldetik, pelota partidua, frontoi txikien, geho izate zian korrika postuk, askotan jokatu zen intxorretetiko bueltoi,
Gabino, askotan korritu zuen, korrikain zuen. Eta hola, esate zuba gainontzian oso sentxilu, festa sentxilu, baina politiak gara jartan behozin herri txikitan bezala. Beraz, gaurko ekitaldi hau bukatu aurretik, mila esker eman behar dizuegu etorri zareten guztioi, eta zer esanik ez hemen parte hartu duten guztiei. Hala ere, baimenduko didazue, aipamen politiko bat egitea, gaurko egunez. Ze Alejandro abertzalea eta euskaltzalea ezagutu dutenak eta dugunak, ziur egongo dira gaur 2017ko azaroaren 3, gaur kezkatuta egongo zela, bizi balitz, bai Euskal Herrian gertatzen ari denarekin, eta baita Katalunia nozitzen ari den zanpaketarekin ere. Tapiak ere jasantzun zanpaketa hori, zentsura itxusia, gela hontatik metro gutxira, hor dago haua demokraziaz beteta eskubideak aldi berean kimatzen dituztenen arrastoa. Herri batasunaren ilegalizazioaren ari luzia itiraka, egun batez, gizon ilunek brotxa beltzez zikindutako artelana hor dago. Alejandrori gero, denborarekin eskaini ziotenean bere murala berritzea, erantzun omentzun horrela ondo zehola. Horrela ere ura bazela artea. Eta horregatik ere eskerrak ematen dizkiogu dagoen lekuan dagola. Beraz, lagunok, amaiera iritsi gara, ez gogoratu gabe, hor goian badaukazuela erakusketa interesgarri bat, nolabait Alejandro Tapiaren etapa diferentetako margoak biltzen dituna, eta posible izan da Usoa Zumetak egindako lanari eskertzen zaioari ere. Amaiera iritsi gara, Oreka Teixako Arkaitz eta Mikelek bere hotzezko artearekin itxiko dute ekitaldia, eta aurretik Noaua Kultura Elkartearen izenean Idoia Torregarai, eta bestaldetik Usurbilgo alkate Xabier Arregik zerbait esateko daukate eta emateko Alejandro Tapia Ayestaranen senitartekoei. Goiztirian, egiluzeko lepoan, bakar dagoen pagoan, horra pagauso xuria lainoki oatu. Pixka batera, elurra hasi, eta azarian ezarian, pagoa zuri-zuri zuritu. Pagoa zuri, uxoa xuri, hegaztia zuaitz bihurtu. Ala zuaitza egundoko hegazti, elur lumez lumaturik, besangak zabaldurik, guztiz zuri, inguru zurian, goiztirian, zuritasun utxera, hegaldatzeko zorian. Jose Anton Artzena. Gabon, Pelok esan duen bezala iristen nahi gara bukaerara, egia esan da zenbat kontakizun, zenbat bizipen, zenbat oroitzapen, zenbat sentimentu, pertsonaren eta artistaren neurria ondo agerian geratu dela esango nuke. Pertsona fina, etzen handia gorputzez, bai horratik itzala handikoa. Bere apalean, arrastoa uzten duen horietakoa zen Alejandro, herri baten izaerari arnasa ematen dioten horietakoa.
arrastoa utzi, arnasa ematen duena, hor geratzen da, gero ere. Alejandro Tapia gure artea da, eta gure artean da. Eta esango nuke badegula ardura bere obraren, bere pertsonaren zabalkundea egiteko ere. Horregatik, ni besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkizuet etorri zeatelako. Eskerrak eman bereziki lantaldean ekitaldi hau eta erakusketa antolatzen ibili zeaten guztioi. Eskerrak baita ere hemen holtzan aritu zeaten guztioi. Eta nola ez, bihotz-bihotzez eskerrak familiari, beraz zatozte hona mesedez. Esan da bezala bukatu da,